areatzakaian izango dituzu ezain Bizkaiko eta hainbat lekutako artisauak. 11:00 ordu 2:30 eta 5:00 8:30. Abenduaren 25 eta urtarrilaren 1 itxita egongo da. Ezin duzu galdu. Abenduaren 13 urtarrilaren 5 zatoz Bilboko Gabonetako artisautza azokara. Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Elkar, berrienak. Zure dendan. Sententzia historikoa gaurkoa Frantzian izan ere Abilloingo auzitegian epaimahaiak erruduntzat jo du Dominik Pelikot eta 20 urteko espetxe zigorra ezarri dio bere emazte ohia drogatu izanagatik. Irudietan Ernai Gazte antolakundea ikusi berri badugu ere esan bezala Dominik Pelikot eta 20 urteko espetxe zigorra ezarri dio bere emazte ohi Giselle Pelikot drogatu, bortxatu eta beste gizonezko batzuk erasoak egitea bideratu izanagatik. Gainerako 51 akusatuak ere errudun direla ezarri dute epaileek. Orain bai, Ernairi ezarritako isunen aferan, epaitegiek lehenengo auziaren epaia plazaratu dute. Sententziak Gasteizko zigor ekonomikoak indargabetzen ditu, baita Bilboko batzuk murriztu ere. Sententzia honetan 3 ondorio nagusi jasotzen dira. Alde batetik ezela desordena publikorik egon. Are eta gutxiago hauek larriak izan zirenik. Eta bestetik, argi jasotzen du sententziak, administrazioak inondik inora ez duela frogatu mobilizazio horretan parte hartu zuten pertsonek gainontzeko herritarren segurtasuna arrisku larrian jarri zutenik. Epaitegia gogorarazi behar izan dio administrazioari, kasu honetan segurtasun sailari, guk hasieratik defendatu dugun moduan, administrazioak duela isun bat jartzerakoan gertakariak frogatzeko bete beharra. Azkenik Nafarroan aurrera atera da 2025ko aurrekontu legea, PSNek gero abaiketa zurekin Nafarroak alde bozkatu dute, EH Bildu abstenitu eginda eta UPNek, PPek eta Voxek kontra bozkatu dute. Migratzaileen nazioarteko eguna ospatu zen atzo, Hego Euskal Herrian herritarron ehuneko 15 gure naziotikat jaiotako pertsona da. Honen harira Euskal Herria beti harrera herria izan dela aldarrikatu nahi izan zuten atzo Iruñean eta mobilizaziorako deiara egin zuten datorren urtarrilaren 26ko pasaden korrikaren edizioan Irunen hainbat migratzaileari Santiago Zubia gurutzatzen lagundu zieten eragilei babesa adierazteko. Horrez gain, atzo arratsaldean ere elkarretaratzea burutu zuten Gasteizen, pertsona migratuen eguna gogoan izan eta jaioterria alde batera utzita denok auzokideak garela azpimarratzen. Gabon guztioi eta ongi etorri aurtengo azken albistegira. Ernairi ezarritako Gasteizko isunak indargabetu eta Bilboko hainbat zigor ekonomiko murriztu ditu gaien honen inguruko lehenengo epaiak. Gazte abertzaleek Bilbon eginiko agerraldian izan da gaur goizean Xabi Alo.
Ernai Gazte antolakundearen aurka 153 isun jarri zituen Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak, orain baina Ernaik horiei helegite jarri eta Gasteizko epaitegi batek euren alde ebatzi du. Eusko Jaurlaritzaren Segurtasun Sailak 153 isun jarri zituen Ernaiko kideen aurka, orotara ia 300.000 euro. Hori erabat desproportzionatua eta arbitrarioa dela frogatzeko epaitegietara jo zuen Ernaik. Azkenengo hilabeteetan, behin eta berriz esan dugu gure aurkako isunak ez direla ausaz izan. Eta hauek Eusko Jaurlaritzaren erabaki politiko bat izan direla. Ernai zein gure proiektua deserosoa zaielako. Eta are deserosoagoa zaielako geroz eta gehiago izatea independentziaren alde lerratzen eta antolatzen garen gazteak. Gasteizko administrazioarekiko auzien laugarren zenbakiko epaitegiak 2 epai igorri ditu, horietako batean Gasteizko gertakarien arikoa Ernaik jarritako helegitea guztiz onartu du eta Bilboko aldiz partzialki. Lehenengo epaiak frogatutzat ematen duenarekin ebazpen administratiboa zuzenbide kontrakoa dela baieztatu du. Sententzia honetan 3 ondorio nagusi jasotzen dira. Alde batetik ez zela desordena publikorik egon. Are eta gutxiago hauek larriak izan zirenik. Eta bestetik, argi jasotzen du sententziak, administrazioak inundik inora ez duela frogatu mobilizazio horretan parte hartu zuten pertsonek gainontzeko herritarren segurtasuna arrisku larrian jarri zutenik. Epaitegiak gogorarazi behar izan dio administrazioari, kasu honetan segurtasun sailari, guk hasieratik defendatu dugun moduan, administrazioak duela isun bat jartzerakoan gertakariak frogatzeko bete beharra. Epaitegiak ebazpena balio gabetu duenez, segurtasun saila zigortu du isunengatik jasotako dirua bueltatzera. Bilboko kasuan ordea epaiak Ernaik jarritako helegitearen estimazio partziala jasotzen du, eta kasu honetan ere administrazioaren partetik kontraesanak eta froga gabeziak egon direla nabarmendu du. Horregatik, Bilboko mobilizazioan parte hartu zuten herritar bakoitzari ezarritako isunaren zenbatekoa murriztu eta administrazioari diru kantitate bat itzultzeko zigorra ezarri dio. Guzti honengatik, ikuspegi juridiko batetik, balorazio positiboa egiten dugu, kontuan izan da, epaitegietan aurkeztu ditugun 126 errekurtsoen lehenengo sententzia 2 direla hauek. Argi daukagu, sententzia hauetan frogatutzat aitortutakoak ondorioa edo eragina izango duela gainontzeko kasu guztietan, naiz eta aurrerago ikusiko dugun, hau nola emango den. Esan bezala, lehen urrats positiboa da. Ernaik nabarmendu nahi izan du bide judiziala ez dela amaitu eta azpimarratu nahi izan dute garrantzia handiko gertakaria dela euren aurkako operazio bat dagoela aditzera ematen duelako epaiak. Gai honen inguruko datu gehiago ezagutzeko asmoz Maiur Egurrola Ernaiko bozera mailarekin eta Maili Bilbao Gazte Talde Abertzaleko abokatuarekin aritu da hizketan Xabi Earo. Elkarrezketa gure webgunean duzue ikusgai. Esan beharra dago 4 epaitegi daudela administrazioarekiko. Sare herritarrak Bilbon datorren urtarrilaren 11an burutuko duen manifestazioan parte hartzeko deia egin zuen atzo Gazte Talde batek. Gazte belaunaldi honek konpromesu handiz bizi du gatazkaren konponbideak utzi dituen ondorioak. Eta are ardura, handiagoaz korapilo hauek askatzeko konpromesua. Gure belaunaldiak izan behar du, ondorio hauek pairatu behar dituen azken belaunaldia. Horregatik, sare herritarrak urtarrilaren 11an, Bilbon deitu duen manifestazioan izango gara. Konponbide prozesu integral bat aldarrikatuz. Gatazkaren ondorioak gehiago luza ez daitezen aldarrikatuz. Behin betiko bakea, konponbidea eta elkarbizitza aldarrikatuz. Behin betiko etxera oihukatuz. Gazteok konponbidean. Euskal preso, ieslari eta deportatuak etxera.
Nafarroan gaur onartu dira 2025ko aurrekontuak eta honen arira LAB sindikatuak elkarretaratzea egin zuen atzo parlamentuko atarian aurrekontu duinak aldarrikatzeko asmoz. LAB Nafarroa Garaiko eta EAEko parlamentuen aurrean mobilizatu da aurrekontuen bozketen bezperan. Gaurko egunean Nafarroako 2025ko aurrekontuak onartuko dira, eta honen arira 11 dira aste honetan mobilizatu diren sektoreak. Zaharregoitzak, enpresetako langileak, hezkuntza publikoa eta zerbitzu publikoak besteak beste. Kasu honetan, LAB sindikatua Nafarroarako zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako aurrekontuak salatu dituzte. Badakigu Nafarroan eta EAEn erabakitzeko eskubidea ez dugula, langileok ez ditugu gure lan baldintzen negoziaketa eskubideak. Eta hori badakigu, Madrilen aprobatzen diren legeak Nafar gobernuak bere gain hartzen dituela eta Nafarroan oso daude horiek inposatuz. Era berean esaten digute zerbitzu publikoak indartzeko dirurik ez dagoela, baina badakigu hori gezurra dela. Badakigu fiskalitate ezberdinen bat eginez, izango genukela dirua hornitzeko zerbitzu publiko horiek bermatzeko. Horregatik politika publikoak erabat aldatu behar direla aldarrikatu dute. Azken aldietan gainera oso modan dagoen kolaborazio politiko-pribatuan dago tematua Nafar gobernuak, eta badakigu zer suposatzen duen horrek alde batetik zerbitzu publikoen privatizazioa eta privatizatutako zerbitzuaren prekarizazioa. Adibidez, zaintza zerbitzuetan eta gainera, guztiak bakizuen moduan emakumea dira guztiak. Honen anibi daukagu, bi adibide oso garbi ditugu alde batetik, osasun bidea baino ploien privatizazio saiakera, eta zaharregoitzako hitzarmena gertatzen ari dena non. Parte pribatuak lan hitzarmenak ez du itxi nahi, ez du sinatu nahi, eta hori ematen dio hobeto eskubidea. Zaintza sektorean jarri dute fokua gehien bat, alderdi politikoei ausartak izatea eskatu die eta borondate falta salatu dute. Bukatzeko, LAB sindikatuak iragarri du datorren udaberrian zaintza sektoreak publiko egiteko mobilizazioak deituko dituztela Euskal Herri osoan. Etxebarrin udaltzain bat 3 urtez aritu da lanean ustezko faltsututako arkauteko titulu aurkeztu ostean, kaleratu dute dagoeneko gizonezkoa. Guk ezagutza izan genuenean, kasu hori egon zitekeela udaltzain baten kasuan, gogo zen esan zen, expediente informatibo bat zabaldu, zeo izan zen egin beharrekoa, edo esan zigutena egin beharrekoa lehenengo urratsa, eta orduan expediente informatiboaren barruan, ikerketa bat egin zen, eta ikerketaren barruan, aurkitu ziren gauza batzuk, esaten zutena, bai egon zitekeela delitu bat, bere egoera horretan ez. Orduan, expedientearen dokumentazio guztia guk fiskaltzara bidali genuen, eta fiskaltzak aldi berean zete judizialera, ez? Eta, horren epaitegian dago, eta, berretan egiten dauz. Migratzaile nazioarteko eguna izan zen atzokoa, Hego Euskal Herrian gure mugetatik jaiotako pertsonek herritarron 15% osatzen dute. Pertsona migratuen nazioarteko eguna dela eta Euskal Erakundeek ekitaldi desberdinak programatu dituzte, gorrotoari aurre egin eta herritar berrien onerpena hobetzeko sariak banatu dituzte. Bilboko udalak Euskadiko Kolonbiarren elkartea eta Munduko Medikuak elkartea saritu ditu kolektiboaren alde egindako lanagatik. Nafarroako gobernuak bere aldetik Navarra de Colores saria eman dio Ola Arafati, duela 22 urte iritsi zen migratzaile gazatarrari. Lakuako gobernuak Guardiako migrazioaren urteko itunaren deialdia egin du, eta eremu lokalenetatik egiten den harrera lana omendu du. Biztanleria migratzailearen garrantzia gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian. Espainiako Estatistika Institutuak aurreko hilabetean zabaldutako datuen arabera, Arabako biztanleria migratzailea 17% da, Nafarroan 20%, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz ez da 10% iristen. Etxebizitzaren garestitasunak eta lehen sektorearen pisu txikiagoak azaltzen dute lurraldeen arteko alde hori.
Iruñean, 7 euskal aktivisten epaiketaren hasiera dela eta hainbat erakundek prentsaurrekoa eskaini dute Jakus kanpaina aurkezteko. Duela 8 hilabete, hainbat erakundetako ordezkariek publikoki onartu zuten martxoaren 14an korrikaren pasabidea aprobetxatuz 36 migratzailerekin batera Irun eta Hendaia lotzen dituen Santiago zubia zeharkatu zutela. Prentsaurrekoan, deklaratzera deitutako 7 aktivisten errugabetasuna defendatu dute. Euskal Herria harrera, inmigrazio eta emigrazio lurraldea izan dela aldarrikatu dute, eta horrela jarraitzea nahi dutela. Horregatik, guztiagatik, urtarrilaren 26an, fiko batik Hendaiara mobilizatzeko deia egin dute. Arartekoak Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailari eskaera berri bat luzatu dio, ertzaintzak euskal hiztunen eskubideak bermatu ditzan. Eskaera bi herritarrek Arartekoaren Donostiako bulegoan ipinitako kexaren ostean burutu da. Leioan dena prest dago aurtengo Gabon festei ongi etorria emateko egitarau oparo antolatu dudalak eta atzo egin zuten honen aurkezpena. Olentzero eta Mari Domingi heldu dira Leioara, alkateak egin die harrera eta Gabonetan herrian izango diren ekintzak azaldu ditu. Aipagarriena aurten elur bola handi bat, haurrak eta helduak barrura sartu eta elur artifizialarekin jolastu ahal izateko. Olentzero eta Mari Domingi mendialdea atzean utzi eta Leioara heldu dira. Iban Rodriguez alkateak egin die harrera Leioako Elesaldeko errotan eta bertan prestatuko dituzte abenduaren 24ko gauean banatuko dituzten opariak. Oin dela gitzi egon gara umeen kontseiluen, Leioako ume batzuk ekartzen dira nigaz eta egon dira lan egiten jolasaren inguruan. Han descubierto que el juego es un derecho que tienen los niños y niñas. Y aparte de pedir tiempo para jugar con sus amigos y amigas, también pedían ese tiempo para Aita y Ama, que por lo menos 15-20 minutitos al día, ¿no?, se dedicara a jugar. Leioako udalak Gabonetarako jardueraz beteriko egitaraua prestatu du eta hilaren 20an bertan. Hasiko dira Gaztaina erren banaketarekin. 24an Leioako kaleetan barren abiatuko dira Olentzero eta Mari Domingi eta aurrei harrera egingo diete Elesaldeko errotan. Hasiko gara ja bariko honetan, Gaztainekaz, bai. Gero badeko guzuen harrera, 24an eukiko dugu zuen harrera, eta gero badeko guz bebai urteari amaiera moteko bebai, kanpai txikiak. Horietaz gain umeentzako hainbat tailer eta ikuskizun antolatu ditu Leioako udalak eta aurten berrikuntza moduan elur bola handi bat jarriko dute. Egongo da bola berezi bat, elurtuta dagoan bora berezi bat eta barrura sartu ahal izango gara, bai umea zein gurasoa, argazkiak ateratzeko eta jolasteko apurtzu bete, ezta? Egongo da erdialdean zehar, egun bakoitzan joango da mugitzen, bai Udondotik hasiko da, gero Euskal Etxe plazara doa, eta gero amaitzen dau hemen Jose Ramonak etzen. Beraz, 3 kokapen eukiko dauz, eta benetan, zer diferentea. Hori da, diferente bai, ez da? Eta argazkiak ateratzeko eta, nik uste gauza politez. Programazio horri guztiari Leioako Udal Kontserbatorioak antolatutako Gabonetako kontzertuak gehitu behar zaizkio. Atzo gainera Olentzero eta Mari Domingi Leioara gerturatu zirela aprobetxatu, haiekin solasean ere aritu zen Xabi Alo.
Olentzero eta Maria Medin geixen moduz. Bueno, ondo gabiltza, ezta? Ondo eta oso posik, bai. Zeran joan da, mendian egon zaren ten urte hau? Denbora, luzea izan da, baina gauza pilo bat egiten ditugu hor, Lana, pastelak egiten ditugu, bera jaten ditu pastel pilo bat Olentzero. Batxutan. Bakarrik onenak. Beti egiten ditut onenak, Olentzero, osea, a ber. Eta ze eskatu dute aurten umek, holan orokorrean? Baitu, gero eta gehiago teknologia. Teknologikoak. Baina, betikoak bai. Betikoak, badauzkagu bizikletak, patinetak, panpinak, baloiak, betikoak urtero bezala beti errepikatzen dira. Liburu pila bat aurten bai eskatu dute. Bai, eta baita ere, aurten bereziki, hori, dendatan eta horrelakotan ez dauden gauzak ere eskatzen dute. Gauzak materialik ez. Denbora eskatzen dute, gurasoekin egoteko denbora, lagunekin egoteko denbora. Bai. Denbora, oso importantea. Hobeto egotea eta alakoak, eta gertzen gara, gurasoekin, itxe egingo dugu. Gurasoekin eta esango dugu, denbora behar dutela umeek zuekin egoteko mesedez. Olentzero, Mario Minga, ez dakit mendian jakitun zareten munduaren egoeraz, nola ikusten duzue munduan dagoen egoera hau? Pizka bat zarto, ez dakit. Aiagatzen gara, berriak, Aiagatzen gara berriak, eta... Enteratzen gara, baina, ostras, ez dago, gauza ez dago zondo. Guda pilo bat daude, orainik, eta gero eta gehiago, leku berberan, venga, bombak. Eta horko jendea... Bai, gauza ez dago zondo, baina... Behar bada bakea askatuko dugu, bai? Bai, noski baietz, bai. Bai, ametik bakea askatzen dugu, mesedes eta favorez, Zenbat urte dramago bakea askatzen, zenbat urte. Kostatzen da, llegatzea, bai. Berrogei urte edo. Kostatzen da, ez da, llegatzen. Hau ez bada, bestea da, ez dakigu zer gertatzen den, baina... Eta entzun dugunez, kapritxoz da. Ez dakizu zer gaitik da. Tori, guda, ala, kentxera noa. Zitxegin behar duzue. Eta alako truke edo nola ditzen da orain. Denbora behar dute beraiek bai, hitz egiteko, denbora behar dute, eseri behar dira, hitz egin eta soluzioak bilatu. Horrela, kontu alaiago batekin, aurten abesti berri bateko zue, Izarok egin duena, heldu da mendira abesti hori? Heldu da, baina azke Olentzero ia ez du irratia ipintzen eta... Esan didate, badagoela abesti berri bat, Ni entzun dut. Zuk abesten duzu. Nik entzun dut abestia, Olentzero, zuk ez dakit entzun duzun, ez ala, ez? Zu badakizu? Ez dut abestuko, Olentzero. Nik ez dut abestuko, ez. Horra, gure Olentzero, ez da hori, ez da? Beno, Izaro hartu denbora purbet, torri gugana, mendira, bai, eta ensaiau bat egingo du abestiarekin. Ideia hona da, hori. Bai, venga, Izaro, nahi baduzu, etorri. Gonbitatu da zauz, bai. 14 arte lan egiten du, bai. 24 arte, a ver. 24, vale. 14 pasatu da. 14 ya. 24 arte lan egiten du, eta gero, libre gaude, bale? Eta zu porretan zaude, orduan, Bai, tostea. Bikote, animo, eta ondo pasa alden neurrian. Eta zuek bai, ondo pasau. Eta urte berrion esan beharko dugu. Gabon zoriontsuak izan, eta urte berrion guztioi. Berba batzuk Amaika Telebistarako? Gabon zoriontsuak urte berrion eta gogoratu 24an etxe guztietara ailegatuko garela. Así que, ez dugu eskatu aurten... Ez dut zer esango, bera bakarrik. Bai, baina entzun gauza bat, jateko gauzak, ez dugu eskatu aurten jateko gauzak. Bale. Esnea, polboroiak, txokolatea, bomboiak, alako gauzak, aurten ez ditugu eskatu. Energetiko berritak, hori da modernoa, ez da? Bai, baina nire gauzak hori nik nahiago dut polboroiak, bomboiak, turroiak, bai, eta naporentzat, zenarioren bat, edo bai. Eta horrekin listo, ez da? Eta ardoa, ez mesedez.
hori gauan ez gara llegatzen beste etxetara, así que ez ur pizkatxo bat, esne pizka bat, eta horrekin ja, nahiko. Bai, Coca-Cola... Coca-Cola ez. Ura, olentzero, ura, utziko dugu ura, bai. Ura bakarrik. Agur guztioi, agur. Olentzero. Lan munduan, Nafarroan grebaguna dute gaurkoa, izan dute gaurkoa hobeto esan da desgaitasun sektoreko langileek. Goizan Iruñean egin duten mobilizazioan izan da gure berri emaia Irune Errejano. Desgaitasunaren sektoreak grebaguna deitu du eta parlamentuaren aitzinean bildu da hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko eskatzeko. Sektore honek 2000 langile hartzen ditu bere gain Nafarroan eta haien haserrea eta nekea adierazi dute negoziaziorako prest agertzen ez direlako. Nafarroko aurrekontuak onartzen diren egunean salatu dute ez dituztela zaintza eremuan aurrekontu partidarik sartu. Grebari jarraipena egiteko arratsaldean manifestazioa deitu dute ere. Desgaitasunaren sektoreak greba eguna deitu du hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko. Gaur goizean Nafarroko parlamentuan aurrekontuak onartuko direnean, parlamentuaren aitzina bildu dira sektoreko langileak, sektoreko patronalen inmobilismoa eta blokeoa ikusita, Nafarroko gobernuaren konplizitatearekin behin betiko negoziazioa irekitzeko eskatzeko. Batez ere, gobernuak dioelako dirurik ez dagoela eta patronalak gainera horren aitzakiarekin ez du bere etekinetatik deus ez eman nahi eta langileon izerdi eta lanagatik ateratzen dituzte haien etekinak zerbitzuaren kaltetan beti ere. Nafarroko gobernuaren erantzunkizuna zuzena dela argi utzi dute. Naiz eta zaintzaren negozioa egiten duten enpresa pribatuei eskaintzen dien zerbitzua. Talde politikoekin bildu gara eta gure egoera bertatik bertara helarazteko, baina hitzak baino ez ditugu jaso. Gero aurrekontuetan ikusi guk berriz ere ez dagoela diru partidarik zaintza lanetarako. Zaintzen dutenak, nor zaintzen dituen galdetzen diogu gobernuari. Beraz, grebagun honetan jarraipena ikusten ari gara, zerbitzu minimoak gehiagizkoak direla pentsatzen dugu ere, egunean finkatu dituzte, beraz urte osoan zerbitzu minimoetan ematen dute, eta egoera larria da horren. Egoera horren erantzule zuzenak PSNek geroa bai Kontigo Zurekin eta EH Bildu direla adierazi dute. Beraz, bihar negoziazio maila daukatela aurreratu dute eta argi utzi dute haien eskuetan egonen dela noranzko bidea hartu nahi duten. Gasteizko suhiltzaiek 5 eguneko greba gauzatuko dute datorren astelehenetik aurrera. Mobilizazioen hasiera islatzeko asmoz Agirrelandako parkean itxiera bat antolatu dute atzo hasi eta ostiralera arte iraungo duena. Gasteizko suhiltzaiek Agirrelandako parkean asteazkenean bertan hasi eta ostiralera arte mantenduko duten itxialdi baten bitartez ekin diete mobilizazioei. Ondoren, 5 greba egun egingo dituzte, euren lan baldintzak eta flota hobetzea eskatzeko. Gasteizko udaleko suhiltzaileek gogorarazi dute urtebete baino gehiago daramatela haien zerbitzuan arazo larriak zuzentzeko neurriak eskatzen. Era berean, zerbitzuaren garapena bermatzeko plantilla handitzea eskatzen dute. Horrek konpondu egingo luke zerbitzuak duen antolaketa eta egitura arazo larria. Gasteizko parkea zaharkituta dagoela ohartarazi dute. Duela 50 urte baino gehiago sortu zela eta eraldaketa garrantzitsu bat beharrezkoa dela. Arazoak baitaude laneko arriskuen prebentzioaren arloan. Batzordeak adierazi du udaleko sail eskudunekin hainbat bilera egin eta gero aurrerapenak oso txikiak izan direla, eta hori dela eta udalari eskatu diotela negoziazioak irekitzeko, hala nola aurrerapenik ezean presio neurriekin jarraituko dutela. Gainera, duela urtebete Lakuako gobernuak suteen prebentzio eta itzalketako eta salbamenduko euskal zerbitzuen legea onartu zuela azaldu dute, beraz udala horretara egokitzera behartuta dagoela, naiz eta epe zehatzik ez dagoen ezarrita. Gasteizko suhiltzaileek azaroaren hasieran hainbat protesta jardunaldi deitu zituzten, udalaren pasibotasuna salatzeko. Hauek bertan bera utzi zituzten Dana igaro eta gero Valentziako herrialdeari laguntza emateko.
Frantzian, Avignongo auzitegian epaimahaiak gaur goizean kaleratu du Pelikot kasuko sententzia. Hala epaiek erruduntzat jo dute Dominik Pelikot hamarkada batean zehar bere emazteoi Giselle Pelikot drogatu, sexu-erasoa egin eta beste gizonezko batzuri bortxatzeko eskaini izanagatik 20 urteko espetxe zigorra ezarri diote Frantziako lege araudiak kasu hauetarako ezarritako altuena. Écartez-vous, s'il vous plaît. Ekialde hurbilean Zisjordanian borrokan dabiltza palestinarrak euren artean azken egunotan. Izan ere, Palestinako aginte nazionala hainbat erresistentzia talde eta buru erasotzen dabil Jeninen lurralde honen iparraldean sedizioa eta kausa desagarrarazteko asmoz. Tentsioa ohiko kontua dira Zisjordanian, baina orokorrean Israelen aldetik etorri ohi dira erasoak, palestinarren etxe eta lurren lapurreta eta suntxiketa kasu. Euskal Herrira itzuliz, kultura arloan 40 minutuko kartelak kaleratu berri dute. Koldo Otamendi, kontaiguzu zein taldea izango dugu gaurko musika zuzenean saioan. Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Latxama taldea ezagutuko dugu. Berriki Donostialdean sortutako musika egitasmoa da honakoa. Taldekideen artean musika estenako zaku zarrak biltzen dituena. Taldea musikalki mexikal giroetan dator. Rantxeretatik abiatuta, korridoak eta bestelako giroetara egiten dute salto. Badira bestelako doinuak ere, esaterako kumbiako elektronikatik tiraka dauden beste kantu batzuk ere, baina finean mexikar doinuak dira nagusi Latxamaren proposamenean. Esan bezala taldekideek baduta aurretik musika bide bat. Chill Mafia, eskakeitan edo bestelako taldetan ibilitakoak dira, guztiak festa giroko proposamenetan. Eta hor kokatzen da ere Latxama egitasmoa. Festa eta parranda giroan. Hala ere, taldekideek dioten bezala, Latxama ez da berbena bat. Beraz, ez hartu horrelako talde bat bezala. Latxama kantu propioak egiten dituen musika egitasmo berria da, eta bide hortan kokatu behar da. Aipatu bezala musikari arituak daude talde honen atzean. Hala ere aipatu behar da taldearen izaera ikusita badala zerbait berria bertan.
Erabiltzen dituzten musika tresnak anitzak dira, eta ez dira oso ohikoak gure artean beti ere. Tromboia, trompeta, helikoia, 12 sokako gitarra edo gitarra bera erabiltzen dituzte kantuak egiteko. Gaur egun 5 taldekideek osatzen dute Latxama taldea, eta bide horretan aipatu behar da 5 taldekideek abesten dutela kantuetan. Horrek berezitasuna ematen dio taldeari, eta bide horretan kantu bakoitza ezberdina da ere, naiz eta parametro berdinetan aritu. Azpia hotsak ere nagusi dira kantuetan, taldekide guztiek laguntzen dute abeslari nagusia, eta gainera aipatu behar da Latxamaren kantuak abesteko kantuak direla, eta ikuslegoak badaki. Musa Mairu izeneko kantuarekin ezagutu genuen taldea. Bertan Kilikiren kolaborazio izan zuten, eta kantu bakar horrekin hasi ziren kontzertuak lotzen. Uda bero izan dute, eta orain azaroan ikusi du argia taldearen lehenengo diskoa, 9 kantu berriekin. Urtean zehar kaleratu dituzten kantuetan lankidetza ugari izan dituzte. Puro Gudari abestian Txintxokoren laguntze izan zuten. Guadalupe abestian berriz Eskakeikan taldeko Peioren ahotsa, gaur egun Marte Lasarte egitasmoan. Gazte irratian izan ziren ere, eta disko honetarako beste bi kolaborazio. Bat, Raimundo el Canastero taldearena, eta bigarrena Txin Mafia taldeko Flako Fonkirena. Aipatu bezala 5 taldekidek osatzen dute egun Latxama taldea, baino taldearen inguruan lagun asko daude, kontzertuetan eta grabazioetan. Taldekideak dioten bezala, la famosa ONG. Diskoa kalean otsailean abiatuko du taldeak kontzertu dira. 2025 urteak topera ibiliko direla diote, eta segurazki agertoki askotan ikusiko ditugu. Berriki 40 minutu rock ekimenaren kanta egin berri dute, otsailean bertan ospatuko den elkartasun jaialdiarena. Bertan ariko dira ere beste hainbat taldeekin. Beraz gaur, abenduak 19, gabeko 10etan, hemen 11 telebistan, musika zuzenean telebista saioaren beste atal bat ikusteko aukera izango duzue. Gaurko protagonista, Latxama taldea. Era berean, sarean saio guztiak ikusteko aukera izango duzue, 11.eus atari digitalean. Gaztetxea aurrera eta desalojo hau ilegala da leloaren atzean mobilizatu ziren iragan igandean, abenduak 15, 100 lagun Durangon, Bizkaiko udalerrian egindako protestaren eta gaztetxearen egoeraren nondik norakoak jasotzeko pantailaren beste aldean ditugu Alaitz Zengotita Bengoa eta Mario Teietxea, kaletik gaztetxerako kideak ongetorri bikote. Bai, arratsaldeon eta ongi etorri zuei esan bezala hasteko lehenik eta behin. Nortzuk zarete eta zein da zuen helburua? Gu kaletik gaztetxera Durango Gazta Asamblea edo dinamika nahi bada, horko kideak ga, eta dinamika hau sartu zen, oindara urte pasatzo, aurreko urteko azaroan edo, apur bat, aurreko gaztetxe asambladan bukaera den ostean esan da egun, eta hor gazte batzuk batu ginen gainera gaztetxean eraiztearen eta desalojoaren ondoren desmobilizazio handi bat emon zelako gazte belaunaldietan Durangon, eta apur bat horri desmobilizazio hori eta antolakuntza politiko bat gazteen artean egotera erantzutera datorren dinamika edo gazte asamblea gara eta gure helburuetan sartuta lehenik eta egin hori sustatzea Durangar gazteon artean antolatzeko kultura bat, gaur egun gainera mezu erreakzionarioak eta horrelakoak bidea oso errez duten garaiotan, horri aurre egiteko datorren gazteria politizatu bat aurrean izateko, eta aldi berean gaztetxe eta gazte asanbladeek historikoki ez dakit zelan esan, aisialditik bestelako proposamen bat ekartzeko Durangora, hau da, bakoitzaren gaitasun ekonomikoak
bakoitzaren gaitasun ekonomikoan oinarrituta ez da egongo aisialdi eredu bat garatzea, aldi berean politikarako espazio seguruak sortuz eta horretara dator gazte asanblada. Durangoko gazte asanblada da kaletik gaztetxera beraz, aipatu duzu aurretik pizkatxo bat, baina azaldu guzu zertarako behar du Durangok gaztetxe bat zuen ustez? Bai, gure ustez nagusiki Durangon behar dugu gaztetxe bat gazteon behar eta interesak asetzeko. Ikusten dugu Durangon eta beste hainbat herritan zein dan gazteon egoera eta udalak edo instituzioek bete ezin da bezan hutsune batzuk dauzela eta guretzako asanblada eta gaztetxe dator hutsune hori betetzera alderdi desberdinetan, bai aisialdean, Mariok esan dagoen moduan, arteko izpenean, etxe bizitzarekin lotuta bai. Ikusten dugu aisialdea gazlotuta batez hauetara sarbidea diruan bidez bakarrik eskuratu aldala, gazteon egoera ekonomikoak baldintzatzen dagoela hauetara sarbidea, eta gainera hauen prezioak goraka doiezela. Ikusten dugu goien kaleko prezioak goraka doiezela, Durangoko frontoi guztiak erabiltzeko ordaindu behar dela, zinera joateko eta orduen honen aurrean bestelako aisialdi eredu bat proposatzen dugu sortzea gaztetzean, zinetan posible izango den bai, bakoitzan adierazpen artistikoak aurrera eraman ahal izatea, Durangon sortzen bada musika talde berri bat, bere aukera ekingo dau bertako gelak erabiltzeko entzeguetarako, edo antzerki talde bat, edo dana dalakue. Egoten bai gazte batzuk oso interesauta kirol konkretu batean, izan da eskalada edo dana dalakue, olako taldeak sortzea. Eta horrez gain, despolitizazioa nagusidan honetan, guretzako gaztetza izan behar da politika egiteko espazio seguru bat, hitzaldiak egiteko, bilerak egiteko, borroka prozesuak aurrera eramateko, eta gazteek ikus dezaten haurek bakoitzareko zen arazo horrek ez diela partikularrak, diela kolektiboak, eta baldintza horrek hobetzera bidean borroka espazio seguru bat dela gaztetzea. Eta guretzako gaztetzea ez da asanbladan helburua bere horretan, baizik eta da guzti hau lortzeko bitarteko bat, eta gazteon bizitzako betzeko, gazteok gure interesen eta gure beharren alde borroka egiteko udalan inungo interbentzio barik, eta noski espazioa izan beharko da espazio seguru bat, zinetan ez da onartuko inolako erasorik eta espazio horrei erantzun kontundente bat eman duiako bai. Erantzun bat emateko da beraz gaztetxea, gazteen beharrei erantzun bat emateko espazioa da gaztetxeak zuentzat. Euskal Herrian gaztetxeen aldeko mugimendua ez da berria, konta iguzue zenbat denbora igaro da Durango azken gaztetxea izan zuenetik? Oker espana hil, Durangon ez dau gaztetxe, azkeneko gaztetxea gonzona, Zorrinolako gaztetxea izan zen, hor tabiran, eta ez dau desalojo eta eraizketa eraikinana, txarto espanail 2022ko udazkenean emon zen, bi urte luzea zera. Gaztetxea ez da honetik Durangon, eta hemen gustauko jakun aipatzea orduan udal gobernua beste bat zela, eta egon zirela bere garaian pseudo negoziaketa bat, edo horren negoziaketa baten hasiera bat aurreko udal gobernuarekin, baina ikusi dela bertan asanbladakide egindako promesak eta etorkizuneko gaztetxe baten bermeak eserretan gelditu direla, eta promesa faltsuak izan zirela ere, eta hortik irakaspen bat izan dela gure jarduna guzti horretatik kanpo, instituzioetetik kanpo eta udalarekin harremanetik kanpo gure bidea egin behar dugula. Denbora honetan beraz, oztopo ugari izan dituzue zuen jarduna betetzeko? Bai, orain arte aurrera eraman dugun jardunean, antolatu dugu zen egitarauetan hainbat zailtasun egin duguz,
alde batetik kalean zozer antolatzeko pasau beharreko prozesu burokratiko guztia, baimenak eskatzeko, segurua eskatzeko eta abar. Eta hau pasauta bai, honen ostean presentzia poliziala nagusi zen da gure egitarau ezberdinetan. Jaietan bai, kalean propaganda egiteagatik, hau da gure proiektua ezagutzera emoteagatik isunak eta mehatzuak jaso duguz Durangoko udaltzainen partetik, eta guzti honek gure jardunean eragin zuzena edukin dau, baina hala ere ikusi dugu espazio bat edukin barik, gazteok antolatuz posible dela jardun bat aurrera eramatea. Azken gertakariei dagokionez, labur esan da, Durangoko azokaren bueltan abenduaren 6an gaztetxe berria aurkeztu zenuten, eta orain udalak espazioa ilegalki desalojatu duela salatu duzue, saretan ere zabaldu dira desalojoaren irudiak, orain bertan ikusi ditugu batzuk, azaldu ikuzue zehatzago zer den gertatu dena eta nola gertatu den? Guk kurtso hasieratik bai hasi dugu borroka bat gaztetxearen behar izana zentroan jarriz, eta prozesu honetan lortu dugu ikasle kontzentrazio jendetsu bat egitea, eta presioaren bidez lortu dugu udalagaz negoziaketa mahai bat lortzea, eta negoziaketa mahai honetan exigitzen dutzegun udalari hainbat exigentzia, alde batetik espazio bat zeinan posible izango den gaztetxeaten proiektu aurrera eramatea, eta guztiz egon kontrolpean asanbladakideengatik, eta ulertzen dugu hau ez dela lehenengo bileran edo hasiera baten ezin duzkuela hau bermatu, eta ondorioz eskatu dut egun bintzet espazio provisional bat gure jarduna aurrera eraman ahal izeteko eta gu batu ahal izateko. Baina, ikusi egon da udalak ez dozkula inongo bermenik ematen eta gure baldintzak betetzen dauzen espazio bat emoteko ez eusela prest. Eta hori ikusita, ulertu gondun, asanbladak bere bidea jarraitu behar genduela kalean mobilizatzen, eta horregatik, asanbladak erabaki zaren, abenduan 6an, Korreoz eraikin zaharra okupatzea, eraikin bat 15 urtez gutxik egon dana, eta okupatu zaren eta gaztetzen moduan aurkeztu zen. Eta momentu honetatik aurrera bai, udalari negoziatzeko prestutasuna erakutsi dutzegun, eta hasieratik azaldu genion, gu ez gatozela tentsioa bilatzera, gu gure gendula azokadan asteburu horretan gure proiektua auspotu eta ezagutzera eraman, konprometitzen ginela barruan zegoen material guztia ondo zaintzera, auzokideekin bai ez gendun arazorik nahi, eta hasiera baten udalan erantzuna nahiko lasaigarria izan zen guretzat, alkateak esan dozkun, berak lasai gure zabela pasau asteburua. Asteburuan zehar gure gitarau antolatu gendun, oso jendetsua izan zena eta babes handi aukin zabaina, eta asteburua pasau bostean eta azoka pasau bostean udalan jarrera guztiz aldatu zen, bi ikiden kontrako salaketa ipini zaben alkateak, eta desalojo kautelar bat aurrera eramateko asmoa adierazi zaben. Horrez gain bai, gurekin asanbladarekin eukin zaben harreman guztiak moztu zabezan udalak, eta negoziazio hori moztu nintzen. Egoera ikusita, asanbladakideek eraki zabien jardun aurrera eramatea eta gaztetxe horreri erabilera bat ematea, eta holan antolatu zen asteburuko egitaraua, eta honen jakitun udalak bidali zaben polizia bertara. Sarbide kontrol ilegal bat ezarri zaben, eta esan zabien, poliziak esan zaben, ez zutela inorrutziko sartzen barrura, eraikinan egoera txarragatik. Udalak erabili dauen aitzakiak kautelarra jartzeko eta sarbide kontrol hori jartzeko izan da, eraikinan egoera txarra, esaten inevitable dauela, balkoiko barandeia egoera txarrean dauelako eta gogailuko zuloa itxibarik dauelako, eta gukari adierazi dugu kapazitatea dekogula arrazoiak horrek izaten badie, horrei
erantzun bat emateko, eta, bueno, realitatea da espazioan egoera oso ona dela, gelasko erabilgarri dekozela, eta ez dagoela inolako dokumenturik esan ez espazio hori ez dela erabilgarria, edo, bueno, inhabitablea dela. Eta gainera, asamblea sartu aurretik bertara, udalak erabiltzen zaben espazio hau, bere materiala gordetzeko, eta, bueno, udal teknikariak barrura sartzen zin, inolako segurtasun neurri barik. Eta, bueno, sarbide kontrol honen aurrean, jende asko hurbildu zen gaztetxera defendatzera, eta barruan zeuen jendeari babesa ematera. Eta, bueno, guk nahiz eta erakutsi negoziatzeko eta dialogatzeko borondatea, poliziak gazteen kontra kargatu zaben, porra eta joan pilotan bidez. Eta, bueno, nahiko ironikoa da, zelan, sarbide kontrol hau jarri izan gure segurtasunagatik, eta bukatu zaien gazteek, golpeekin eta moratoiekin. Eta, bueno, gaueko ordu txikitan barruan zuzenkideak irten ziren, eta udalan bertziotik oso urruti, asambleakideak ez ziren urten borondatez, presio polizialan itogarriaren ondorioz urten ziren, eta, bueno, presentzia polizial honek jarraitu zaben igande goizera. Eta, bueno, igande eguerdian desalojatu zabien gaztetzea, modu guztiz ilegalean, ez dabilako eukin inolako orden judizialik desalojo hori aurrera eramateko, naiz eta egon prozesu judizial bat zabali, momentuz ez eukien horretarako hemenik. Aipatu duzun bezala Laitz, desalojoan ertzaintzak gazteak jazarri zituela salatu duzue, sare sozialetan irudiak erakutsi dituzue pilotaka den jaurtigailuekin, zein da egoera honen aurrean egiten duzuen irakurketa? Bueno, egoera honen aurrean egiten dugun irakurketa, batetik behar bada plano orokorrago baten kokatuta eta ikusita Durangon aurreko asteburuan gertatuko beste adibidat besterik ez dela, azken aldian eta ikusten dela zelan instituzioen eta udaletxen eta olakoen koordinatatik kanpo gauzak beste modu baten planteatzera datorren gazteria bat dagoen aurrean, zein den beraien erantzuna eta beraien erantzuteko modua jasarpen polizialarekin eta errepresioarekin erantzutea dela eta hau oso kezkagarria da eta hau da, nabarmentzea gurea beste adibideak bez ez dela, azken aldian horrelako adibide asko ikusi ditzazkegulako eta, esateko ere, holako tendentzia autoritarioen aurrean, asambladek eta orokorrean gazte antolatuek behar izan bat, edo ez dakitzelan esan, horri aurre eta muga batzu jartzera etorri behar dela ere, eta lehen komentatu ditugun gure asambladen helburu eta oinarrien araberako jardunea zentzu horretan planteau, eta aldi berean, gehiago gure kasura etorri eta gustatuko jakun, hori, alaitzek beha egin dauia, baina errelato ofiziala desmontatzea, hau da. Eta gainera aipatzeko hemen ere, ez dakit, kezkagarria iruditu zaigulako, gure herriko edo eskualdeko edabideek hartu duten jarrera zentzu baten bai izan delako errelatu ofiziala erostearena, edo ez dakizelan esan, eta hori batetik eraikina oso egora honean zegoela eta asambleak kideak ezila urten bere borondatez bertatik eta urten zirela errepresio eta jasarpen polizalaren ondorioz. Hau kontuan izanik eta edabidei ondorengo mezu hau helarazita, zein izango da zuen hurrengo pausoa? Gure hurrengo pausue, hori, lehenengo eta bain, errelato ofizialak desmontau eta salaketa, gertatukoaren salaketa jarraitu egiten, eta aldi berean gustatuko jakuzen, gustatuko jakun edo egingo duguna da, jentea jakin deizela zeintzu die momentu honetan, alde batetik udalari aurkeztuko dutxegu zen exigentziak, deizela batetik
guztira 5 kide salatuta daudela eta salaketa horrek atzera botatzea exigituko dugu. Bestalde, lehen erabiltzen genuen espazio baten daukagun materiala eta orain gaztetxean barruan gelditu zaigun materiala bueltatzea, eta bestetik hori guk une oro adierazi dugu gure egoerari modu ez baketsu ez, baina modu eztabaidaren bitartez eta guk borondatea daukagula hitz egiteko eta jesartzeko eta negoziatzeko udalarekin eta exigitu berriro batzea gurekin eta hori, eta konponbide bat ematea gure egoerari, eta aldi berean lehen aipatu dugu ulertzen du igual ez dela izango zerbait inmediato hori, baina berme batzuk behar dute du hori horrela izango dela jakiteko eta aldi berean hori inmediatoa espada leku provisionala zeinetan, oin kalean batzen gara eta lekua zeinetan alko garen batu eta gauzak eta egitaroak minimotan badie aurrera eraman aldizateko. Bai, Mariok esan dauen moduan, hori, momentu honetan post asamblea-kideren kontrako salaketak dauz, eta asamblea ez deko batzeko ez da SB antolatzeko espaziorik, baina ikusten dugu inoz baino indartzu hau dauela asamblea, ikaragarria izan da prozesu guzti honetan eukin dugun babesa, bai Durangar Gaztena eta bai irutzinako aipagarria inguruko gazte asanblaetatik jaso dugun babesa. Eta, ikusi dugula, nahiz eta espazio horik ez eukin, posible dela zer antolatzea eta horretan jarraituko dugu. Ikusi dugu Durangar Gazteek ikusi dela benetan gaztetzean behar izana eta hori zentroan jarri dugula eta borrokan bidez urrun heldu garela eta gazteok antolatuz indarra badekogula. Berri honen esperoan agurtuko zaituztegu bikote, zuen jarduna gertutik jarraituko dugu. Eskerrik asko bioi, Hamaika Telebistan Durangoko gaztetxearen egoera aurkeztearen. Zue, eskerrik asko. Gure aldetik besterik ez datozen egunetan ez dugu zuzeneko albistegirik emitituko, hala ere ez ahaztu gure sare sozialak eta atari digitala eskuragai dituzuela. Gabon zoriontsuak opa dizkizuegu eta 2025 urte hasiera polita izan dezazuela. Mila esker gurekin izateagatik, ondo izan eta datorren urtera arte. Isil bat bularrean, amaieraren ahotsa, lainorik gabeko euripean hotza. Aldatz gora zait bidea. Ezin daiteke desegin jendartean bakarrik zuri begira eskutxa hauekin nola ireki begiak argiaz bestalde ez zaudela jakinda. Izan zinen agogoan
Bueno, ongi etorriak ama ume saiora, gaurkoan saio pixkat berezia edo. Zen bilatuko dugu entzule ikusle entzuleen, pixka bat feedbacka edo kontua bada, gai asko geratu direla mai gaineratu gabe edo, eta gustatuko litzaigukela jakitia jendeak ze interes edo ze gonbidatu ekarriko zituzten, ezta? Miren? Hori da. Gaurkoan ikusten zuten bezala bi gaude bakarrik, ez dugu gonbidaturik, baina esan bezala, bai asko denboralditik, ez? Nik uste dut gelitu zitzaizkigula gai batzuk, edo gonbidatu faltagatik, edo agenda kontuengatik, eta hortengoan berdin. Gian gogoekin, ez? Tratatzeko edo mai gaineratzeko. Eta, pixkat aipatuko ditugu horien artean zeintzuk egon izan diren, eta zergatik uste dugun interesgarriak izan daitezkela, eta gero, pixkat ikusentzuleek, esateko, horietatik zein agian akaso sortzarazten dizuen interes gehiago, edo, gustatuko litzaizuken benetan esfortzu bat egitea, ez? Horren inguruko aditu, aritu, edo testigantza bat bilatzeko. Eta, bai. Baina, egia da, gai batzutan, gonbidatua bilatza zaila egiten dela. Baina, ikusiko dugu. Bai, baina esfortzua eingo genuke, edo baita ere, beraiek proposatzen dituzten gai berriekin, akaso guri bururatu ez daizkigunak ere bai. Baita, bai. Beno, eta gai horien artean... Esaten